eskolan ekintza desberdinak egin doguz. Bikoteka altxorreko ipuinak irakorri doguz. Txikisek ipuina aukeratuta nauzisei ekartezkue. Liburuk etxa eruten gauz eta ero txikisei irakortetzau. Asko guztau joako ekintzi eta jarraitzeko asmu daukau. Zuzendari xai ezatza hau eta diseinetako eskatuzko. Lehenengo eta bigarren mailakoek ipuinek sortu dituez eta bi eta hiru urtekoei irakurri eta antzeztu eiotziez.